bost urte inguru Maroko utzi eta lakuntzara zuzenean etorri zinela. Lakuntzara etzuli. Arrazoi konkreturen bat izan zenuen? Bueno, nire emaztearen bila. Etorri zinen zure emaztearen bila, begira, hemen daukagu amodio histori bat. Amodio, bai. Gertaleke alderantziz ere, hemen dikara, Marokora, baina... Etxegateko oso ongi. Oso ongi, zegatek harreman ona dago, jende ezaguna, eta etxegateko oso ongi. Gertzen dara da, nahi baldin baduzu ikasi arauak eta gramatika eta gauza horiekia jarri behar duzu zure partitik. Esfortzu handia eskatzen du, bueno, baina edozein hizkuntza bezala, ez da? Edozein gauza, bizitza. Edozein gauza, hori da, edozein gauza. Bizitza honetan du duzera gauza, esfortzu bat behar da. Euskaltegiko garaia haiek nola gogoratzen dituzu? Ze gaztea zinen? Bai, gutxi. Orain ere gaztea zara, Jones? Bai, bai, eskerrik asko. Plastikoz beteriko itxasorik, ez dago deus ezinezkorik, ez mundurik aldatu ezin daitekenik. Ikasketa prozesu horretan, aita bilakatzen zara eta zure seme alabak ere euskaraz ezin dituzu, eh? Bai, baina nire kasua nola nahi dut maintenduare nire eskuntza. Denbora gozoa nik bakarrik, nik bakarrik itzaten dut zimbalabarekin arabiera. Ah, bai! Ara, amak euskaraz egiten du zimbalabekin eta zuk arabiera. Bai, etxean itzaten dugu arabiera, batua, euskara batua eta bizkaitarra ere, eta bai Naparrokoa eskuntza. Eta gero lakuntzarra ere bai. Lakuntzarra, Naparrokoa. Hemen badago, hemen bizi den jende asko eta oraindik euskaldundu ez dena, euskaraz ez dakiena, zer esan ez zenioke jende horri, Junez? Animatzeko, zer batek ez da gauza aberatzea da. Hizkuntza bat gehiago ikastea? Hizkuntza bat gehiago ikastea, punto gehiago erabiziko dituzte. Eta... Ez dago errazurik, badakigu ez dago erraza, beste gauzak bezala, baina ez da imposiblea. Ez da imposiblea, posiblea da, ez da, posiblea da. Inatu zaitezte eta hasik ezte. Baina bada itxaropeni, ta mundu hau aldatzeri, baina bada itxaropeni, ta behin ta berriz zaiatzeri. Bueno, Junez, lehen aipatu diazu zerbait, emazteagatik etorri zinela, hemen dugu emaztea, ezta? Hemen dago. Ongi etorria, txapela buruan saiora. Hitz egin dugu pixka bat, maitasun kontuen gatik etorri zela, han ezagutu omentzen duten elkar, Marokon, baina gero onera etorri zinetela, zuzenean lakuntzara. Zulek itxarra izanik. Hori da. Eta ze kristo egiten zenuten hemen? Ba, aurreko urtean oposaketa gainditu eta hemen lortu nuen plaza. Bera etorri zen ona eta eukigu aukera itzultzeko ere, baina ongi ginauden, semealak ere hemen bertokoa ziren ja. Eta, ez dakit, gaur egun esatekotan nor den lakuntzarragoa, bera da lakuntzarragoa. Euski bai, ez. Berak beti aipatzen doa, nola joango gara gu hemengoa gara eta ez da. Ni pixkaz mundukoa naiz, ez? Bostaxela, ez bostaxela, baina ara eta ona eta mugitzeko ez daukat inongo arazek, baina bera
Bera da esango izu, gu lakuntzerra. Hori da. Normala da, ni ezagutzen dut lakuntza askoz gehiago, orduan normala da. Hemen 22 urte dara matzat hemen bizitzen eta normala da. Ezagutzen du jendea, ambientea, jende jatorra, reman ona, zer nahiago dut. Ongi zaude zuen, Ben. Bai, zongi bizi gara eta. Berak aipatu du, euskara ikasten hasi zela ondoren, eta, karo, zuen arteko harremana, gaur egun euskarak presentzia handia baldin badu ere, orduan ez. Bat ez. Nola komunikatzen zarete? Garai haietan? Garai haietan frantsesez. Hau da, nien joan nintzen. Frantsesez ane miren? Frantsesez. Zu ingeleseko espezialista zara? Baita, baina ba, orduan pentsatu nuen frantsesa ikasi behar nuela. Ba, nire hori beti izan da, nire asmo edo ba, ibiltzea, mundutik ibiltzea. Ba, pentsatu nuen ba, ingelesa eta gaztelera menderatuta, falta zitzaidan hirugarren hanka frantsesa zela eta hura ikasi behar nuela. Hasi nintzen ikasten, da gero praktikatzeko, urte batean jo nintzen ikastera. Ikasketa batzuk ez zitzaidan asko gustatu. Orduan pentsatu nuen urrengo urtean zerbait frantsesa egitera. Da bota nituen, eskabidea pues, Suitzara, Frantziara, ez dakit Belgikara, eta Marokora. Da nork erantzun da Marrokiarrek erantzun ara? Zidaten. Gero berak esan zidan guk sekulez diogu ukatu inori. Etorrera. Orduan beste kasik ere etziet, aipatu gero, enun jasainongo erantzun, baina guena bere ala izan zen baietza. Eta ba ez pentsa ingurukoen artean nola joan goten nintzen Marokora neu bakar, eta bueno, bai, bakarri nik joala, baina jende beste jendeat. Gaztea zinen, gainera oso gazte. Gura hogeita bost urte, ez? Bai nintzen gazte, baina ez hain gaztea ere. Bai, hogeita maika. Eta han aurkitu nuen, bera zegoen ura antolatzen eta hori, han aurkitu nuen. Urte bete pasatu genuen jotakean, ba, ordun ez zegoen internetik. Mugekorrik ez da. Mugekorra ez da. Mugekorrik ez da. Aritzen ginen astean. Telefono zikoa. Bai, telefonoko dei bat. Eta eskutitz bana. Eskutitzako zorri. Ari dago gogorarazten eta irriatean zaio. Ez dago zan politia. Ordun frantsesez jotak. Zinbat karta. Bai, bera gorde egiten ditu. Gorde da dauzkat dena. Eta bueno, ja pentsatu genuen, ba bera, zirte edo zarte. Honek aurrera egin nahi badu, egin behar dugu zerbait. Ez ziren garai errazak. Ziren ordungo kupo bat zegoen, Aznarren garaia ziren, immigrazio kontua zegoen nahiko estu. Eta hasi nintzen horiek bilatzen, lan kontratoren bat edo hori, baina eskatu behar nion jendeai konfiantza izateko nik ezagutzen nuen lan baiten gai. Da pentsan nuen, bueno, a ber, konfiantza gehien nik izan dezak, ezkontzen ba naiz, ba listo. Da bueno, pentsatu nuen, ba venga. Aventura pulita. Lehenbiziko eskondu, jendeak egiten du, lehenbiziko... Bizi eta ezagutu eta gero eskondu guk. Zuek alderatik. Horregatik esan dior lehenago ere apostua egin zen, no? Bai, jokalare oso, momentuz jokalare oso, jokaldi ona ateratzen du. Ateatzen, boleto asko genitu nez ateatzeko ere, baina esan non beha. Ja bizi mahala bat euskagu eta jazta. Ja, baina esan nahi dudana da, ba damutzekotan, ba, hobeto zela da mutzea, zerbait eginaz, bai. Ez egin izan baino eta gaina hori, edo zan harremana hori mantentzeko zan, edo indartu behar zen, edo ja bertan bera utzi. Eta bueno, pues hola atea zen, orduan Cervantesa joan zen... Ba, pixka bat erderaz esnikien ez da... Euskara baino lehenago gaztelera ikasi zen. Ia bete batzuk egon nintzen Cervantes Institutuan, Marokoko helburuan, eriburuan, eta zei abieta gero, hasi nintzen pixka bat txapuziatzen. Txapuziatzen? Gazteleraz? Gazteleraz. Zeratik ez nikien ez da iz bat ere. Eta behin etorri hemen eta gero, hasi ginen joaten baserrera, Lekeitera? Berritxuko baserrera, eta hostia. Ara nola ateratzen zaion, hemengo esan moldea, ostia! Ez que ikusgarria, denok euskara bizkaitarrez, eta
Eldirik, ez dut... Eta zer, zeizkuntzala hori? Bakarrik itz bat. Zein? Zerbeza? Zerbeza, eta azten baldin banez, edoten da bugatuko nahez. Orduan igual errestasun gehiago hitz egiteko. Bai, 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 bere ala zinintzen, no, bueno, hori nik ez dokat arrazurik lotxa gutxi dokat, eta, pues, bueno, claro. Hanka sartu baldin banez, pues, zeite porta eta... Baina, bueno... Bai, hori ona da. Abantaia. Hizkuntzak ikasteko eta onena da ez izatea inungo... Beldurrik ez, ez? Hanka sartzeari ba, eta... Da, orduan, ba, bueno, ba, holaxe hasi ginen, ba, lehenbiziko pasatu ginen frantsesetik gaztelerara. Gero, etxean, klar, ume bi genituen. Guk egiten genuen beraiekin euskaraz. Nire amak eta nik, ama bai. Etxean egon da guri laguntzen. Eta umeekin euskaraz, eta berritxuko euskara, nire amaren euskara, berritxukoa. Nik egiten dut leketiarrez lagunekin, baina etxean nire amaren hizkuntza nagusitzen da. Eta berak mantendu du arabierra bai. Umeekin, gure artean gazteleraz jarraitzen genuen, berak esaten zuen orduan, zela ba, umeek ez egiteko... Berreztasun gutxi inbateko, zeratik utzutun beldi behar dute ni euskaraz ez egiten beraik joango dira jarraian euskara. Ez dute ikasiko arabiera. Eta hori izan zure arrazoia, ez? Orduan, mantentzeana, asira-asiratik. Gaztelaniak ez ezaguna, beraintzako txikitan ez ezaguna umeintzako hizkuntza berria. Eta euskara aldiz ezaguna, ama hizkuntza. Orduan da azten bat dibena euskararekin nire agien geldituko arabera arrezkoan geldituko dela. Orduan horregatik ere erabekin nuen euskat jarraitu. Eta gure etxean hiru hizkuntzak batera egiten ziren. Bai. Gogoratzen dut oraindik Jokin egorain 18 urte ditu da Zemea. Egun hartan tronan zegoen, tronan pure bat jaten. Eta hau sartu zen lanetik etxera eta esan zioan umeai arabieraz. Kontuz, ez, egin putz, bero dago, egin putz. Eta nire ama albotik, zino ez da kaliente. Ez da nire, ja, badiela. Nire arabieraz eta amaren arreba erantzune erdera. Ja, ulertzen zuen, ez da, ja. Baziren esan molde batzuk, klaro, ume txikiekin beti egin hitz berbera. Da, askotan esaten dute da, zuk badakizu arabieraz, nik ez. Nik hitz sueltoak ez lagutzen ditut, baina batzuten kontekstoren arabera. Bai, gai naiz jarraitzeko zertaz ari diren edo ez zait erabat arrotzan niri ere arabiera. Beraien artean naiz sentitzen oso galduta. Claro. Bueno, harrapatzen ditut hitz batzuk eta pentsatzen dut bereak ere hasieran hori harrapatuko zitula hitz batzuk eta bueno, bakizu zertaz ari dien, ez daukazu parte hartzeko ez, hola, errestasunik ere, baina, bueno. Eta hola, hasi zen. Gogoratzen dut, euskaldegian hasi zenean, besteek euskara batua zekitela, eta bera gehiago zekien euskara. Lekeitiarra eta... Claro, altxasuko euskaltegi batean, Marokoan jaiotako mutila. Lekeitiko euskara. Bizkaiera. Bizkaiera. Eta, bai, egia esan, entzumena ere beti izan du errestasuna, bat zeukan, etxea etortzen zen da entzuten zuen, hori bazen. Telebista ere askotan, igual ez beti, baina askotan egoten da euskera. Teleberri... Bai. Orduan, zentzu horretan abantaila izan du. Eta abantaila alda euskara ikasten zauden prozesu batean, etxekoen laguntza, kakotxen artean. Edo nola hartzen da etxekoen laguntza? Euskara bat buru gorra daukat eta normalien konfientzarekin jendeko izaguna artean ikasteko niri kostatzen zait. Zailagoa da, ez da? Zailagoa da. Etxeko batek zuzentzen dizunean edo irakasle batek zuzentzen dizunean. Batez ere zuen emaztea edo senarra, aginduak emoan... Ez da. Hori harremana sartzen da. Harremana da, bekotea gara eta han geletzen da. Ikasteko beto nire ikabuz, baina laguntza handia. Gauza, zozer edazteko, zozer ez du lortzeko,
beti dago, eta ona, ganera oso arrakasle ona. Zer esan behar duzu, bere horrean? Ba, ez da nire gatik, bera aurrean gatik, ez da kanpokoa. Herri txiki batean bizi gara eta ezagutzen da denok. Herri txikia denez jarraituko dugu, bere ala bukatuko dugu, eta? Bale, oso. Bale? Bale. Bazen. Bale, bazen. Egin dugu bikote pixka bat familian, ze hizkuntza panorama dagoen, baina galdetu nahiko nizueke zuen aisian, zuen denbora libre horretan, lagunekin eta zein da gailentzen den hizkuntza? Zen zuen lagun batzuk ezagutzen ditut, euskaldunak dira? Euskaldunak dira, euskaldunak dira. Bueno, badima gaude euskaldun artean, normalian egiten dugu euskaraz. Hori hemen lakuntzan? Lakuntzan, lakuntzan. Baina lekaition normalean beti euskaraz. Kuadrian handia daukagu eta denok euskaldunak, lekaitiarrak gehienak, eta denok euskaldun zaharrak. Baina ez dago besterik, bakarrik euskaraz. Hemen aldiz batzutan erderaz ere, baina aldu da denbora bat dibagau de euskaldunak artean normalean. Horrek errezten dizu, Junes? Erreztu izan dizu? Praktika irabili eta begiratu garrantzitsua dela hizkuntza, bai. Baina baita ere esforzo handiago ere, ez da erraza. Gauza bat komunikatzeko eta beste gauza bat zozer sakona izateko. Elkarrezketa bat, normal batean eramateko, ez dago arrazurik. Bai, baina elefanteen ardunaldiari buruz hitz egiteko ez? Ez. Baina normalen nola elkartzen gara pintxo potetan, eta... Ah, bueno. Ez dago normalean estigia normala eta gai normalak. Eta horren ja, bueno, zein alabak eta onditu dira, izan dira. Baina txikiagoa zirenean, bai, igual, entrenatzen zituen, baita, hori da, entrenatzen zituen euskaraz. Ah, zuk, entrenatzaile lanak ere egin dituzu? Bai, egon nintzen eskusa, nire semearekin hori futbol talde batean, eta urte batzuk ibili nintzen entrenatzaile bezala, domingo futbol taldea. Eta bai zaietzen nintzen, nahiz eta barra egiten zuten, Ze maltzurrak dide, ze maltzurrak. Baina, bueno, nire zako... Egoera barregarria ziren, baina, bueno. Alaitzeko, entrenamendua alaitzeko ere... Izan dituzu horrela anekdota bereziak eta aurrekin eta... Zerbait esan nahi eta... Gugarat nahiz biti, lagunak zarete eta biti zen, lagunak zarete! Ez jo, lagunak zarete! Hori askotan esan dut zenien. Bai, niri biti, eta beraiek biti, lagunak zarete kalean. Bai. Entramendu futbol zelien kampuan, lagunak zarete, kaizu, lagunak zarete! Junes ez dizuten esaten. Lagunak zarete, ja. Bai, bai. Eta, bueno... Baina ez zenete, errespetatzen zuten, far egin behar dute. Bai. Baina etxan ere, barra gure ateatzen zaigo. Ez horren beste euskaragatik, baizik eta arabiarre daukate E eta I ez dituzte ongi bere izten. Orduan, badira hitz batzuk beste esan nahi batekin, esaten duenean zerbait, agian beste zerbait ematen du da E eta I-ren. Bai, bokala... Eta zein izkuntzatan, eh? Bai, bokala bat daukagu. E eta I, iz da existitzen arabiara. E eta I, bakarra. Orduan hemen dizberdinia dira. E eta I, eta gale, ez da berdinia beber eta bibir. Claro.
Orduan gauza horiek jarraitzen daiz hanka sartzen horretarako gauzak. Kostatzen zait, ondo pentsatu behar dut hanka ez sartzeko. Ja. Eta horrek esfortzu eskatzen dure. Esfortzu gehiago eta barre gehiago, nire zemela behar eta barre. Baina, bueno, ez da, hau da, txantxa bat da eta ez du txartzat hartzen ere. Ze ikusten da oso humore honeko pertsona dela eta dena alde positibotik hartzen duela ere bai, ez da? Bai. Naiz eta gero, claro, oso zorrotza zaren zure buruarekin, ze, claro, orain lehen aipatu diazu pixka bat gainetik, lan munduari begira, zuk bai. Zebat hori lortu nahiko zenuela. Bai, bueno, euskara esker hasi nintzen lanean udaletxean. Zeratik, nola bizi gara une euskaldun batean. Bai. Oazia, horrein arte, egon naiz amar lakuntzako langile bezala, amar urte. Eta sartu nahi badin behar zu, uki behar duzu gutxinez bebi euskaraz. Orduan, hori esker, esforzo egin eta gero merezi du, esforzoa. Claro, zuk hasiera batean euskara ikasi zenuen komunikatzeko tresna bat izateko. Baina gero bihurtu zaizu ere hemen lan munduan eskatu dizutela aukera bat daude. Bai, aukera bat daude eta handik aurrera hasi nintzen pixka bat pilak jartzen mahai polit bat lortzeko. Eta orain berriz lortu behar dut mahai handiena. Zebataren bilagoaz, zebataren bila. Hamar urte esan duzu lakuntzako langile bezala aritu zarela, baina iaz nire alabaren frantzeseko irakaslea zinen. Bai, horregatik orain arte izan dut logaer arte aterazen aukera bat frantzesa emateko eta bueno, utzi dut nire lakuntzako daleko lanpostua konjolaturik. Abai. Aparkatuta eta beste esperientzia polit bat hasi nintzen. Egon nintzen urte bat frantzesa ematen Altsasuko institutuan. Zer moduz? Pusik. Pusik. Gustoko duzu beste lanbide hori ere bai. Bai, pusik. Bueno, abantaia da ezagutzen du parajea, ezagutzen du jendea. Hain bat aurre entranetuta futbola futbolaren egon ziren dirik entranetzaile bezala, gorazuak ezagotzen dut, eta hori laguntzen. Hori alde hona izan daiteke, eta alde txarra. Bueno, geldituko gara beti gauza positibuak egin. Bale, bale. Beti daude gauzak konpuntzen eta hobetzen, baina ataratzen badi bada uniko berrogeita marra ondo, ez da, besteak obuitu daiki. Junez, euskarak zer eman dizu? Euskaraz? Bai, euskarak zer eman dizu, hizkuntzak? Pues konfiantza, trebetasuna, abertasuna, mundu berri bat ere mundu, zabaldu mundu dizu? Oso, oso dizaguna, ez ezaguna, mundu ez ezaguna eja irikita ezagutu. Jende berria, desberdina, beste kultura eman da, musika, berren lehengo kanta nire emazteanek bidalita. Zen benetan lortzun di. Hala, etxoi maite mindut horrein jarri zaigula pixka bat. Bale. Euskara, eta zirin zen kaset bat zen. Hala! Eta nik ez nikien ezerrez, klara. Bete pine... Benetan. Beti benetan. Eta nik oso sentimentala jarri zen ez nikien ez da ezertar hori zen. Eta gero etorre hemen eta gero ezagutzen. Osea, que bidaltzen zizkizun zinta haietan, kaseta haietan, hemengo abestiak. Gugoratzen nahi ez nikien galditzen harin zen lagun batek. Ez polako da, edo ruso, edo zer da, hasi hizkuntza. Ez da erderaz, ez da frantzesa, ez da ingelera, ezagunak, hizkuntza ezagunak, oso desberdina da. Imaginatzen duzu zure bizitza orain euskarari gabe? Ez dut uste. Ez. Ezin da.
Bizien da, harreman hain lotuta daukat, familia, nire familia emingoa da, ezin da. Ni, ia dara matzat denbora askoz hemen, hemen Marrokon baina, Marrokon baina. Antzeko ez da, Marrokon eta hemen? Badoa, uste, parekatzen. Bai. Eta han, Marrokon, zure familiak, nola eraman izan du guzti hau? Hizkuntzaren aldetik, hizkuntza bat gehiago? Bereintzako berdin berdin izango zen frantsesa batekin edo espainola batekin edo hizkuntza aldetik izan nahi dut. Bai. Baino jarraitzen dira hizkuntza gutxitu badela. Bai, jarraitzen dira deitzen konversazio normal batean Espainian zaudete, Espainian eta familiak eta daukat familia asko kanpoan ere, bueno, Usabak eta Izebak eta Alemanian eta nola zaudete Espainian, nola zaudete koronavirus Espainian, ez gaude Espainian, ez gaude Euskal Herrian eta baina, bueno, badakite, itzegiten dugun, nola beste hizkuntza bat, eta nola dauden, eta hori da. Han egiten dute konparazioa bereberak ekin. Bertakoa dena, jatorriz benetako bereberra dira, eta daukate hizkuntza oso desberdina. Zaharra eta bai. Guretako oso antzekoa. Bere berbeti entzun da, arabiar bati entzun da, nik enuke bere iziko. Baina hori, konparazio hori bai, eta hemen badira lakuntzan bere berbatzuk, bate diena, ni naiz hango euskalduna. Bai, harremana nola gauza antzekoa, herri bat, hizkuntza bat, eta hemen herri bat, hizkuntza bat. Espainola izan beharrean, bere ber naiz. Claro. Eta mehengo bere berak, euskaldunak dira. Hori da. Euskuntza baitik. Jo, ba, 22 urte dara matzazu hemen lakuntzan, eta enuen zure bizitza ezagutzen. Zure, bai, gauza asko deskubritu ditut. Bai. Ongi dago. Ez dago. Bai, zabaldu dizkidazu, euskarak zabaldu dizkizun bezala, ba, ate asko. Onarpena, berak ez du izan, baina onarpena. Eta, hemengo jendeak ikusten duenean, berak egindako aurrera pauso hori hartzen du beste modu batetara. Nik uste dut normala era batekoa. Guk oso barneratua dugu kanpotik datorren jendea eta euskaldundu egiten denean ezagite hitza miretsidan edo zein baino guretzat hartzen ditugu, ezta? Da. Bat gehiago. Tarreman oso ona. Ni uste dut hizkuntzagaitik harreman polit bat lortu dut eta lakuntzar asko egon dira nire herrian. Zure herrian? Aldi batzuk, eta hori izan nahi du, zerbait izan nahi du. Maitatua zara. Ba, eta gustora daude nirekin, nik ere gustora nago beraiekin, eta etxe batean edo bestean berdin da. Eskerrik asko. Amaika telebistako etxera ere etortzeagatik. Bi hoi, bikote. Nahi duzen arte. Eta ondo zigi. Zaiazun nuntzauden topa da zabe.